Egia, erreparazioa eta justizia horixe eskatu dute hemen sartagudan memoriaren lehenengo egun honetan. Nafarroak ez zuen guda fronterik izan, baina hala eta guztiz ere 3.400 pertsona hil zituzten ezberdin pentsatzeagatik. Urteetan zehar, gerra garaiko gertaera horiek isilarazten saiatu dira, baina memoriaren alde lan egiten duten elkarteek horiek ezagutzera emateko lanean dihardu, hain zuzen ere berriro gerta ez daitezen. Eta gaurko eguna, oroitzapen eguna izan da hemen sartagudan, baina baita aldarrikapen eguna ere, izan ere, 1926an bezalaxe egun fusilatutakoek defendatu zituzten ideiak oraindik ere bizirik daudelako. Oraindik ere beharrezkoa delako berdintasunaren alde eta askatasunaren alde lan egitea. Jendetza bildu da bai gaur eguerdian hemen sartagudan, nola nahi ere Nafarroako gobernuko ordezkaririk ez, eta horixe izan da kritika baita ere, eskaera zehatza foru gobernuari oztoporik ez jartzeko eta urratsak eman ditzala historiaren pasarte guztiak ezagutu aldera. 3 ardatza ditu memoria historikoaren inguruko lana, ez? Egia, justizia eta errekonozimendua. Guk 3 ardatz hoien inguruan sakondu nahi dugu eta horren inguruan hausnarketa ere egitea eskatzen diogu Nafarroako gobernuari, ez? Guk uste dugu jada momentua dela 2013 urtean aurrera pausuak ematea ildo hortan, ez?